Itzalik ez, bueno, hautagai izango zarelako, jotaren aldetik, militanten babesa jasota, hautagaitza hori behintzate ofiziala da. Zer mogu zaden galdetu nahi dizut, bueno, egun oraindik bozera maila izan da, eta gobernantza diputatu izan da ere, bauzkazulako beste ardura batzuk baita ere, nola ekiten diozu erronka honi? Ba, ilusioz betea, gauza dian bezala. Egia da, bueno, urte desente daramate politikan, ez? Bueno, afiliatu nintzen oso gazte, egin afiliatu nintzen uste 16 urterekin, nik uste, bueno, ustez etxean bizi izan dugu, ez? Batipat amaren aldetik, ama, atxit eta mama, gure inguruan ere, kuadrilan, sena daukagu, eta bueno, nik uste bokazio publikoa betidanik izan dudala. Urteak eraman ditute politika gintzan, hainbat erakundetan, bai gestioan eta bai legebiltzarretan. Legealdi hau lehenengo aldiz Gipuzkoako Foru Aldundian, eta orain hautagaitza egokitu zait datorren legealdiari begira. Erronka handia da, gauza asko egin dugu Gipuzkoan, egia da egoera orokorrean ona dela, baina badaukago anbizioa gauzak oraindik ere hobeto egiteko, eta horren gidaritza elkarlanean, baina horren gidaritza neri egokitzea, egia da badala ardura handi bat, baina aldi berean ere ohore bat, nik ilusio handia daukat. Zagit giroak aiztotu moduen esango zenuken, ze Alderdi Sozialistaren erreakzio hori ere eta hitz egiten ari ginenak ez dirudik kasualitatez datozenik orain, dagoeneko hauteskunde kliman sartuta gaudelako, euren idazkari nagusia eneko handu ezak ere, bueno, adierazpen gogor batzuk egin ditu, ez da, gai desberdinei dagokionez, eta hor badirudi, lehia estua aurre ikusten dela gaintza. Hauteskunde gerturatzen direnean tensioa egoten da beti, baina aitortu behar dut, honetan denbora daramagunok tensioa kudeatzea ohikoa dugula, eta tensioaren aurrean ere patxada adieraztea edo patxada sartzea, edo behintzat ez erantzutea tensio berarekin, importantea izaten dela, besteak beste herritarren zerbitzura gaudelako, eta herritarrei zerbitzu egoki bat eskaintzeko gaudelako. Eta hori egiteko, benetan nik uste importantea dela, behintzat islatzea, xestrak alde batera usteko gai gehala, eta helburu hori argi eukita aurrera egingo dugula. Eta nik horri ematen diot daukan garrantzia, ez gehiago tensioa egongo da, baina aurrera egingo dugu. Inkesten arabera, lehia estua bat ez ere Euskal Herria Bildurekin izango luke EAJak, eta aldea azken datuen arabera ere txikitu egin zen. Hala da, nik uste Gipuzkoan argi dagoela, lehia oso estua eukitzen dugula beti ezkerra abertzalearekin, Bilduk agintea eukizuen Gipuzkoako Foru Aldundian 2011-tik 2015-era, duela ez hainbeste, beraz, estua izango da lehia, baina nik ambizioz ekingo diote lehia horri, eta herriak erabakiko du zer nahi duen.